Dortokaren begirada da Ture Sasi Ikertzailearen 8. novela. Ture, bizitza osoan ibili da iesi batetik bestera, honen aurrekoan Parisen zegoen, Parisen bizimodu ona zeukan gainera, lapurra zan, bitxien da lapurtzen zituen, eta horrela, eta ondo zebilen, ekonomia aldetik inuz baino hobeto, ez? Ies egin behar du baita Parisetik, eta nora? Madrilera. Dortokaren begirada Madrilen kokatzen da, claro. Altxor txikia daramala, doa Madrilera, harribitxi batzu, poltza baten eskutatuta euska, eta sartzen ditu erretiro parkeko txoko baten, leku seguru baten bere ustez, baina egun baten joango da bitxien bila, eta zer topatuko du? Boltzan bitxien ordez dortoka bat. Dortoka bat, inskrizio batekin oskolean, arabea dirudien inskrizio bat, eta jakina, berreskuratu nahiko ditu bitxi horiek, eta hori da novelaren abiapuntua. Estiloa betu, Tureren lehenengo nobeletan, 19 kamera, 612 euron, novela gordinak ziren, beltzak, San Francisco jogatua, baina umore ere bazeukaten, nahiko gainera, batez ere bigarrena, 612 euro. Gero saga pizka gogortzen joan da pizkanaka, gordintzen, ezta? Bizitzak txarto tratatu dut Ture, eta bera ere ez da ja hasierako giza joura, etorri berria, eta denetarik egite ziotena, eta bera ere gaiztotu egin da, bizitzak behartuta, eta oso novela gordinak dira hurrengoak, oso, batzuk oso gordinak. Eta oraingo honetan, badago gordintasuna jakina, ze bere bizimodu alauka da, bere giroa, baina umorea berreskuratu dut pizka bat, hori orekatzeko. Orduan da, hasierara itzuli gehiegi esate izango litzateke, baina bai dagola balantzaren bi alderdiak daude, gordintasuna eta umorea ere bai. Beste kontu interesgarria da, ze personaje agertzen dan, Ture da personaje nagusia jakina, baina berriro agertzen da sagaren hasierako Kristina Sakene, bere Bilboko laguna amorantea, Madrilera doa bizitan, trenez, Bilbotik, eta bien artean egingo dute hori ikerketa. Ture beti bezaripiko du bere, izakera, ezta? Eta burua Sakenek, Kristinak ipiniko du beti bezala. Eta inoiz baino kritika sozial dago novela honetan. Alde batetik egin nahi izan dut trama bat irakurle harrapatzen duen, eta hori da novela beltzen helburu nagusia, ez? Niretzako oso osagarri importantea novela beltzetan da kritika soziala. Eta orain inoiz baino gehiago dago. Lavapies auzoan gertatutako katuta oso erreza da. Berez, eguneroko estenak nahiko gogorra dira, gizarteko baztertuak eta horpillo bat bizi dira, eta personaje eginakolakoa dira. Kaleko etxegabeak eta jonkiak, etxegabetu behar dituztena, holako jente agertzen da.